Katakrakekoek ikusi zuten falta zala sexu langileen eskubideen aldeko borroka islatuko zuen materiala plazan jartzea, gero testuinguru feministetan horretaz hitz egin ahal izateko eta hausnarketa bat egiteko, eta apurtxo bat azken aldian abolizioaren alde edo, sexu lanaren abolizioaren alde edo nagusitzen ari direna horiei edo erantzun bat emateko. Eta, iruditu zitzaien liburua oso okia zala horretarako, izan be, bi prostitutak idatzetako liburu bada, Eskozian lan egiten duten bi prostitutak idatzetako liburua da, eta orduan hitz egiten dute eurak ezagutzen dutenetik eta euren borrokan ikusi eta ikasi dutenetik. Eta orduan egiten dutena da, lehenengo eta behin eskatzen dute aurre iritzirik gabe irakurtzeko liburua, alde batera usteko apurra prostituzioaren inguruan egon daitezken aurre iritziak eta horrela ekiteko liburuari. Eta gero egiten dutena da, sexu lanaren inguruan dauden lege eredu desberdinak aztertu. Alde batetik dago deskriminalizazioa, despenalizazioa, erabat zigor gabetzen duena prostituzioaren jarduna, eta bestalde batetik dago legeztatzea edo regulazioa, eta horre egiten dena da lege bat ezarri berariazkoa prostituziorako. Bigarren lege horrek, bigarren marko horrek egiten duena da prostituten lan baldintzak oztopatu eta zaildu, eta lehenengoa deskriminalizazioak egiten duena da zentratzen da prostituten beharretan, euren lan baldintzetan, eta hortik abiatuta esartzen da marko hori, eta arautzen da, sexu lanak, kasu horretan arautzen da, ohiko lan zuzenbidearen bitartez, beste edozein lan izango balitz bezala. Eta gero tartean daude, beste eredu batzuk, herrialdearen arabera, apur bat daukatenak deskriminalizaziotik eta regulaziotik. Orden aztertu egiten dituzte horiek, eta bakoitzak zer eragin daukan gero prostituten eguneroko bizitzetan. Eta hori da, liburu honetan azaltzen dana. Egiten dute abolizioaren kontra eta despenalizazioaren alde egiten dute. Momentu honetan, Zelanda berrian, despenalizazioaren eredua dago indarrean, eta eredu horretara iritsi ziren hausnarketa luze baten ondoren, prostitutekin batera egindako hausnarketa luze baten ondoren, eta orduan, esan bezala hor, fokua jartzen da prostituten beharretan. Eta eurak esaten dute momentu honetan, Zelanda berriko eredu hori dala eredugarriena. Ez da ideala, baina hortik abiatu beharko liratekela besteak ere, esartzeko lege esparru bat. Ustot, hori lantzen ari direla, eta horrek penalizazioa dakar, azkenean penalizazioak beti ekarriko dio sexu langileari lan baldintza okerragoetan lan egitea. Eskutuagoan lan egin beharko du, eta edozein lan baldintzari baiezkoa esan beharko dio, eguneroko ogia atera beharko duelako. Orduan, hain justu be horregaitik kritikatzen dute hori, ezta? Eta adibide pila bat jartzen dituzte, eta oso ondo argudiatutako liburu bada, eta askotan prostituzioaren inguruan hitz egiten dugu tripetatik edo, edo aurre iritzi horietatik, eta batez ere sare sozialetan, ze bestela, hori da. Eta gero, prostituzioaren aldeko ahotsak entzuten direnean, kritika izaten da sexu industriaren lobiari men egiten diotela, ezta? Eta horri ere erantzun egiten diote liburu honetan, ezta?